Rayo. Está el Sigor. El Jenny de Kineon Sarala. El Jenny en Chaparatino, ¿no? Changreta se en Cristoins, Camila, ¿qué dicen? Kaixo, galdeketa bat egiten gabil. Zuzta izate, kamarata, hori kendune behin biztatik gara, kio? Apa, nina izan jaio, txoin, anginak kolokatuko ditut. Zer da, ETV erako? ETV, Bilboko telebizta. Nina ez digarrakoa nahiz, eh? Boa, eguiko zu, Bilboko tarteko bat. Aizi gorale, ja, jode! Haupa, hau zer da, elkonkizeko kastina edo, haber, ezken nik Juliani ezaneo nik parte hartu nahi nuela, nila izela jaio. Bitu, Julian, zu bezalako ia dauka. Ia, eta ikitekena, nik aixeik egiatea, bineo, bortz, eta... La jaio! Eta elzigor! Badakiztue azken aldian agertu diren COVID kasuak direla eta, errua gaztena dela esaten ari direla. Ba, ezea hostin! Bo, oi... Ez dut ikusten, hola, erru gaztein, no hostia behiratu behar, errua hola gaztina da nik, eh? Gu txamparatin hori biltzea eta guke trap dantzatzen dugu, trap. Eta horrek zehurtasun distantzia ziurtatu egiten du. Bai, eta nik beti eskuak gel hidroalkoholikoarekin garbitzen ditut. Ez bakarrik eskuak, baita ere besapeak eta pantera rosa ere beti. Ze pantera rosa? Pantera rosa aldakazu? Bai. Nun? Hemen! Dios! Ez kebeti erortzen da, tio. Hoi telebizio nagoen ez zanik. Problema, txamparatidon terrazaik jartzeo permiso ez duela ematen. Ez, baina, a ber, gu terrazio baino gehiago gehiago da parkin eta hola, ez? Ba, eta parkinin gaina ez dugu ez nahiik, ez zilaik, ez hostik behar. Metrezeko ategirik eta maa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 
musukoak? Ke pajara! Musukoak, klaro, bai, eta ber musukoak eta tokatzen dena. Musukoak, behira. Jaio, hostia, lehen guzu behala. Ez. Bo, lehen guzu txikitu. Ah. Baina, hau noiz botatzen dute? Eta esango dira zuen Juliani konkizekoa, edo Manu Mari txararri. Ezo, haitxu, zatik handuzten duen, Eon, zatik handuzten duen sustraia. Ja, ha? Ja. Eta euskaldunetan ekazatia bardau, Nei nahi eta Estepan aldamiz bueltatzea, Estepan talon me aprieta, ba. Ezue, eta zea, bala gizu ezuek, Jose Felipe Gauzmendi, frizer da, Julian, deitu neri, Julian, parte hartu neri, Julian. Gazaiazpi, herri pitbull nahenik, herri pitbull. Julian, Pantera Rosa daukat. Nahi ez zuk? Nahi ez zuzuk? Bai, undaken. Amen! Jo! Zein!